Ekintza bakoitza, keinu bakoitza garrantzitsua da. Irailaren 22tik urriaren batera egin bat aste klimarekin. Euskadiko klimaren eta energiaren astearekin. Tailerrak, erakusketak, bisita gidatuak adin guztietako jendearentzako jarduerak Euskadi osoan. Eta ez galdu aste klima azoka jasangarriagoa izateko. Zatoz, parte hartu eta jaso zure oparia. Kontsultatu egutegi osoa asteklima.eusen. Garapen eredu jasangarria bultzatzen dugu. Euskadiko itun berdea. Eusko Jaurlaritza. Euskadi, auzolana.